Alba Rodríguez borrokalariak 2025 urtean Espainiako txapeldun izatea lortu zuen grappling borroka modalitatean, 58 kiloz betiko kimonoarekin modalitate horretan. Horrez gain, brontzea ere irabazi zuen Espainiako txapelketan bertze modalitate batean, 57 kiloz betiko borroka olimpikoan hain zuzen ere, eta berriki Irundarro sarirako izendapena ere lortu zuen bi garaipen hoiengatik. Eta gaur, 2025ko errepasoa eta 2026ra begira jarriko gara berarekin. Kaixo, Alba, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Bueno, zorionak lehendabiziko eta behin, Espainiako txapeldun izan zinelako, ez? Bai, eskerrik asko. Zer moduz joan zen Espainiako txapelketa ura? Oso ondo. Ez nun espero lortu nuena. Bai. Ze batez ere prestatu nun grappling, grappling dela kimono gabe, Bai. eta grappling ez nun irabazi, eta irabazi nun kimonorekin. Vale. Osea, guztiz... Ez zenuen espero. Bai, espero nun kontrakoa. Osea, que ondo, eta gero joan nintzen wrestling txapelketara, borroka olimpikoa. Bai. Eta sub-23 kategorian ez nun irabazi, baina gero senior kategorian brontze bat atera nun, osea, que oso pozik baita ere. Aipatu duzu, ez zenuela espero, egia da azkeneko 4 urteetan borroka grapplingean, batez ere Espainiako txapelketetan ibili zarela, eta garaile ere suertatu zarela, gian bertze modalitate batzuetan, baina, bueno, azken urte emankorrak izan dira, ez? Positiboki baloratuko dituzu, ez? Bai, egia da, azken 4 urte hauetan atope egon naizela, konpaginatu dut unibertsitatea, eguneroko entrenamenduak, ia beti entrenamendu bat baino gehiago egunero. Orain entrenamendu bakarra egiten dut eta sentsazioa daukat ez nagoela entrenatzen. Eta, orain lanean hasi naiz, ja unibertsitate etapa bukatu da, orduan aurten urte ezberdina ari da izaten, ezetz esan diot Espainiako txapelketari. Ze uste dut batzutan beharrezkoa dela gelditzea ilusioa eta gogoak berriro ere errekuperatzeko. Beraz, orain, disfrutatzen dago beste modu batean, lasaiago, ez hainbeste... Bai, hainbertze entrenatzen edo lehiara agian, ez, hainbeste begira. Sufrimendu horrekin eta presio horrekin, entrenamenduak beste modu batera ikusita. Baina bai, pozik. Azken 4 urte honetan lortutako erantzunekin oso pozik, la verdad. Aipatu duzu, gerora sartuko gara 2026ko plan horietan, baina aipatu duzu espero ez zenuen modalitatean edo gutxiago ez, entrenatu zenuen modalitate horretan lortu zenuela urrezko domina. Azkenean modalitate desberdinak diren, nahiz eta borroka izan edo kirol hori izan, ez? Eta hori ere desberdin entrenatuko da, ez? Bai, nik uste dut ere 4 urte hauetan asko... nola esan dezaket, como que pixkat agobio. Bai, presioa izan duzula edo... Bai, ze, karo, de repente Espainiako txapelketa grappling eta grappling G. Hori izan, asteburu batean egiten zen. Larun bata kimono gabe eta igandean kimonorekin. Baina gero tokatzen zen wrestling eta zen grapplinga apartatu eta wrestling egin pisu gehiago galdu, ze beste kategoria bat zen. Orduan zen pixkat, ez dakit, pixkat, no se. Bai, aldiro ez, aldatu beharko zenitula zure saioak edo entrenamenduak edo jateko modua agian ere, ez? Egia da, nik wrestling egiten nula grapplingentzat. Ze wrestling zutik hasten den borroka da eta zutik da. Behin lurrera joaten zarenean, berriz ere zutik jartzen zinean eta borroka jarraitzen zuen. Beraz, nik hori erabiltzen nuen gero grapplingean borroka hori izateko. Baina, claro, ni gero wrestling txapelketara joaten nintzen eta niretzat zerbait serio zen. Orduan, claro, entrenamenduak ere sufrituak ziren. Orduan, baina nire pentsamendua beti izan zen grappling.
Bueno, garaipen bat eskuratzea, aipatu dugu ez, urrezko domina grapplingean eta borroka olimpikoan brontzezkoa ere, domina horiek eskuratzea eta garaipenak eskuratzea beti izaten da, egindako lanaren ondorioa eta pixkat saria ere ez, horrela ikusten duzu pixkat merezi duela egindako lan guztiak, nahiz eta ez badaira lortzen ere nonbaitetik etortzen dira sari horiek ez, baina, bueno, behin domina eskuratuta, ez dakit hori sentitzen duzun. Egia da batzutan, nahiz eta asko entrenatu emaitzak ez dira, ez dute bat egiten egindako lanarekin, baina normalean bai, horrela izan beharko litzateke asko entrenatu eta batzutan emaitzak ez dituzu ikusiko lehenengo urtean, bigarren urtean, inkluso hirugarren urtean, egon barzara urte asko lan egiten, baina baita ere gertatu zait, entrenamendu gogorrak egin, preparazio super gogorrak eta gero lehiaketa oso txarra izatea. Baina justo Espainiako txapelketa honetan hori gertatu zitzaidan, azkenean nire fokoa grapplina izan zen, eta gero grapplinean ezerrez, eta kimonorekin urrea. Bizitza. Hori da, batzutan ez, agian izaten alda presioa ere ez, edo... Joan nintzen, egia da, hurrengo egunean joan nintzela presio gabe, gainera nire entrenatzaileak inkluso esan zidan, nahi badezu, ez lehiatu. Ze igual pentsatzen zuen, igual ez du asko entrenatu, igual segingo diot hemen, gedituko da, con una anekdota malísima, eta etzen horrela oso polita izan zen. Batzuetan hori ere kudeatzen jakin behar da ez, pixkat presioa edo lasai lehiatzean beti ere ez da erraza izanen, eta seguraski zure nortasunarekin ez, agian doan zerbait da, baina ezakitzuk hori ongi kudeatzen duzun, lehiaketetara lasai joaten zaren, edo pentsatzen duzun, lan guztia egina dago, aurrera, edo kostatzen zaizun, edo... Lasai inoiz. Egia da burua 80ko lana dela. Egia da baita ere nik ez dudala inoiz profesional batekin tratatu, beti nire entrenatzailearekin eta esperientzarekin lortutako zerbait izan da. Ez dut deskartatzen, beraz, gustatuko litzaidake profesional batekin probatzea, baina, nik hori esango nuke, azkenean esperientzia da, zuk ezagutzen zara geroz eta gehiago, badakizu nola prestatu zure burua, baina nik uste momentu txarrena dena, borroka hemen dagoenean. Ederki, aipatu duzu ez, ikasten ari zinen bitartean entrenatzen ere ibili behar izan zarela azken urteetan ez, biak uztartu dituzula, kasu honetan orain lanarekin ere, nola egiten da hori ez? Azkenean, Espainiako txapelduna zara, baina ez dakit borroka kirol profesionala edo bihurtzen alden edo den momentu honetan zuretzat, edo alderantziz ez, beti ere lanarekin uztartu behar duzun bizializateko eta lehiaketa horietan ez, parte hartzeko edo borrokatzen segitzeko, ez dakit nola den hori borrokaren kasuan. Egia da, justo kirol honetan oso zaila dela vivir de esto. Profesionala izatea, hontaz bizitzea. Oso zaila da, orduan, egia da, ailegatzen dela momentu bat jartzen duzuna balantza batean, eta sakrifizio asko da, zet esaten diot gauza askori, eta gero, Espainiako txapelketa, baina nire bizitza berdin jarraitzen du. Nik hitz egiten duen igual nire familiekin, nire osabekin eta gelditzen ziren flipando de, baina ez dizute zer ematen ni €1, no, por amor al arte, eta, claro, egia da, kanpotik horrela ikusten dela, ordu pila sartzen ditu gero zertarako, baina, esperientzia bakarrak dira, ez nuke zerrengatik aldatuko bizitzako guztia, baina agian beharko zenuke laguntza gehiago edo? Hombre, laguntza ekonomiko batekin, ya te digo yo, que ni me lo replanteo. Hori seguro. Baina, eske oso zaila da. Kirol honekin oso zaila da. Baina,
han nago. Hori da, poliki ez azkenean, aipatu zu ez, gauza honitz kenduko dizkizula, baina agian eman ere ez ematen dizkizula, eta horrek batzutan irabazten du, ez? Bai, beti, beti. Ederki. Bueno, 2028ko domina hauek eta garaipen hauek aipatu ditugu, eta hori izan da, ez, arrazoia, zu Irundarron sarirako, ez, izendatzeko edo nominatua izateko. Urtero, Irungo Kirol Galan banatzen diren sariak dira, ez, Irungo Udalak ematen dituenak, Irungo kirolariei, eta pixka eta aitortzeko, ez, urte guztian zehar egiten duten lana. Eta, bueno, ohikoaz aparte edo kiroloikoez aparte, borroka adibidez ere azken urtetan ikusi izan dugu eta ikusi izan zaitugu, ez, izendapenen artean, nola hartzen da hori, ez, zure hirian, gainera horrelako kirol bat praktikatzen duzunean, agian ez dena hain ezaguna, nola hartzen da hori? Pozik hartu zenuen? Harritu nau, Irunen zenbat kirol ezberdin daude, osea, nire kirol bezalakoak agian ez hain ezagutuak, hemen Irunen badakigu eskubaloia eta Santiagotarren ekipo gogorrak daudela, baino kirol pila daude, pila, eta geroz eta ekipo handiagoak, volei ekipoko nesken, una pasada, no sé cómo decirlo. Egia da ez, horrelako hiri batean agian ez dela hain handia, badire kirol desberdin pila bat, eta denetan badago jendea, ez, gainera gauzak ongi egiten eta emaitza onak lortzen, eta horrek, ez? Irungo Gala nik saria irabazi baino, gehien gustatzen zaidana da joatea kirolari ezberdinak ezagutzeko eta ikusteko zenolako jendea dagoen Irunen. Eta ez bakarrik kirolari profesionalak, egunero kirola egiten duten pertsonak asko daude, eta hori asko motibatu zitzaidan. Ze ongi. Horrek ere agian lagunduko du ez, borrokan ez dakit nolako osasuna duen, ez? Borrokan momentu honetan. Errandugu ez, agian ez dela hain kirol ezaguna, baina geroz eta jende gehiago biltzen da, ez? Zuen taldean pixkat ezagutzeko graplina edo probatzeko ere, ez? Hori nabaritzen duzu azken urteetan gora egin duela? Pila. Ni harrituta nago, ze lehen jiu-jitsu esaten nuenean, azaldu behar nuen zer zen, eta orain, ¿cómo digo, señoras mayores? Emakume helduek, ez? Emakume helduek jiu-jitsu badakite zer den, eta jende asko ja badaki. Ez dakit zergatik, baina geroz eta ezagunagoa da, bai. Hombre, kirol oso polita da, eta gainera defentsarako ezinbestekoa, eta nik uste denok probatu behar dugula alguna vez en nuestra vida. Ederki, animatuko dugu jendea, ez? Zuen taldean, pesatze dut irekia dela, edo zeinek parte... Denetarik. Adin guztietarako da? Guztietarako, mutilak, neskak, problemarik gabe, umeak, ume pila ditugu gure kluben, eta denentzako da. Batzuetan badirudi ez, borroka dituta, ez dakit kontakto hauniz duen, ez, kirola da, eta beraz, bagian jendeak pixkat beldurra dio, ez, ez dakit, eta hori pixkat alde batera usteko edo ideia hori ez, alde batera usteko zer erranen zenuke eduela borrokak edo hori izateaz gain, ez, igual batzuk uste dut ez, kirol gogorra dela, edo min hartzen alduzula erraz, edo, eta gian ez da horrela, ez? Lehenengo esan behar dudana da, ulertzen dudala, kanpotik horrela ikustea eta horrela pentsatzea, baina probatzea. Hori da. Probatzea. Ikusiko du horrela ez dela. Eta ez daude kolpeak, ez daude, bai daude luxaziones, strangulaciones, baina ez dakit. Gure klubean gainera errespetu asko dago eta inork ez du mina egingo beste bati, oso, ez muy guai. Eta gorputz guztia lantzen da azkenean, ez? Eta bai indarra, baina bai pensatzen duz flexibilitatea, eta ez, badira kontu haunitz hor. Eta gainera, bakoitzak bere... Gaitasunak edo? Bere gaitasunekin jokoa. Osatzen du, pixka bat... Bere jokoa osatzen du, hori da. Mugimenduak eta ez? Hori da. Igual bat handiagoa dela bere indarra erabiliko du, baina bat txikiagoa dena bere abiadura, orduan... Ederki. Badira gauza honitz borrokan, eta pensatzen dut
hori ere bertze leku batzuetara eramanda ez lagunduko duela, agian konzentrazioak edo indar horrek, edo pixkat estrategia horrek, edo ez, lagunduko Konfiantza. hori da, bai. Eta zure hori da, zure buruarengan ez, sinestea edo ikustea indartsua zarela eta... Claro. Ikusten duzu, zure adinako mutil batekin edo inkluso handiago batekin alduzula eta teknika irabazten dula eta ez dakit, hori ere asko motibatzen du eta ondo sentitzen zara. Ederki, 2026ra begira aipatu duzu ez, Espainiako txapelketan ez duzula parte hartuko, erabaki hori hartu duzula, pentsatze dut ez dela erraza izan ez, baina bertze kontu batzuek irabazi dute oraingo honetan, hala ere, entrenatzen segitzen duzu eta pentsatzen dut bertze helburu batzuk ere izanen dituzula, ez? Bai, egia da nire helburua, hurrengo urtean Espainiako txapelketara bueltatzea dela, baina batez ere orain nire helburua da entrenamenduetan zentratzea, disfrutatzea eta hobekuntza nabaritzea, egunero. Txapelketetan zentratu ere, en vez de centrarme tanto en la competición. Bai, lehiaketetan zentratzeaz aparte edo, ez? Hori da. Nire fokoa bertan dago. Hori da. Hobekuntzan. Bai. Eta presiorik gabe entrenatze horrek ere, besatzen dut desberdina dela, noski ez? Lehiaketaren helburu hori izan gabe ez, baina, agian lasaiago eta batzutan horrek ere laguntzen du ez, hobera egitera edo? Bai, egia da, txapelketak prestatzeko entrenamenduak oso desberdinak direla, sufritu behar dezu. Eta badaude momentu batzuk ez dezuna nahi, sufritu. Orduan, baina orain, nago momentu horretan ez nagoela sufritzen, baina baita ere bestalde batetik dakat sentsazioa ez nagoela entrenatzen, orduan ez dakit da borroka interna, bai, arraroa da. Bari dirudi, sufritu behar dudala, sentsazio hori edukitzeko, entrenatzen nagoela sentitzeko. Baina, pizka toksiko. Bai, egia da ez, hori edo horrela ikasi dugula, ez? Kirol gehienetan ere pasatuko da, ez? Normala da, kirol guztietan, seguro denek txapelketara joateko entrenamenduak ezin dira errazak izan. Orduan, bueno. Bai, bertze modu batean hartzen ari zara kirola eta pensatut lortuko duzula noski disfrutatzea eta hori da, 2027an zergatik ez berriz ere lehiaketara bueltatzea. Beraz, Alba, mila esker gurekin izateagatik, hau dena kontatzeagatik eta espero dugu borrokan segitzen ikustea eta zuk nahi duzuna egiten ikustea batez ere. Mila esker.